nire eskuinetik Arrankudiagako alkatie dan Itziar Duandikotzea eta Garasi Abrisketa alkate orde, Josean Jaguno Sopuertako alkatie, handik eskerretik Asier Bega Bizkaiko Batzarkide eta Ana Etxarte Bilboko Zinegotzize, eta Beñatan Zola Igorreko alkatie nigaz batera ba, berbatzu honek esango dugu zena. Bueno, dakizuenez, datorren larun batien, egin dezagu bidea ekimenak egungo espetze politikaren amaiera eta euskal preso politikoen eskubideen defentza aldarrikatzeko mobilizazio nazionala deitu du Bilbon. Hori dalata, Bildutik manifestazio hori masiboki bultzatzeko eta presuek Euskal Herrira elkartzeko aldarrikapena babesteko gure deialdia luzatu nahi diegu berriro ere euskal jendartieri. Abenduan, Donostian egindako beste agerraldi batetan iragarri genuen bezala, Bilduk mozio bat zabaldu du Euskal Herriko udaletan, 5 puntu zehatzetan laburbildu daitekena. Sakabanaketa eta egungo espetze politikaren amaiera. Zigorraren 3-4 bete duten presoen askatzea. Gaixotasun larriak dituzten presoak aske ustea. Epaiketaren zain dauden presoak kalean izatea epaiketa egin arte. Parot doktrina delakoa bertan bera ustea. Denbora labur honetan, aipatutako mozioaren bidez, espetzetako egoera udaletara eraman da, eta bertan, 5 puntu horien inguruan eztabaida zabaldu da. Ondorioz, orain arte, 100 baino gehiago dira mozioa onartu daben udaletzeak, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan. Jasotako babesa garrantzitsua izan da, eta herri bakoitzetik, eremu bakoitzetik, euskal gizarteak defendatzen duen ildo horretatik lanean jarraitzeko beharra azpimarratzen da. Gure balorazioa are eta baikorragoa da kontutan hartzen badugu sakabanaketaren amaierak eta espetze politika aldatzeko aldarrikapenak jendartearen eremu zabaletan jasotzen duen babes garrantzitsua. Pertsona eta kolektibo ezberdinen muga ideologikoen eta alderdikerien gainetik kokaturik. Horrela izan da, esparru instituzionaletan nazten diren interes politiko kontrazarriek ez dute mugatzen edo baldintzatzen gizartearen babesa.